Biostiemente. Kejatuko zata, Madrilean junda, bisita txikietin dio. Bueno, azkeneko tondo eta be azken hitzak entzun nahi ditu. Dardarra bat zingita. Gabon zizurkil, da zizurkilgo eliztar guztio. Guztio garrituta gehatuko zineten nola aita santua lehenengo aldiz etorridan zuen herri txiki hontara. Duela gutxi Madrilen izan naiz. Eta matika nola bidean herri honetan geldialditxo bat egitea erabakiten. Abioian etorri naiz. 8 orduko viaje a Madrid nemik. Bidean gasolina gaiatu. Intxasua. Gruei detu eta ez da hola oporretan. Aurre nahi pasabia. Ne Airbus 69 din. Halako baten aliatu naiz. Ta hortxe, peroteko horrektako belazi hortan, aparkatu. Bai kostaren nekolako antena paraoliketan ustetean entzilu. Ta belaziat ez da gizen, eta belazien jabi. Metro erdiko zan jaikiet, lurrien. Ez da gizen, belazia baina markatu. Jainko batuko jo. Ez dela tximeli esan, aska bara. Zizurkile etorri izanak ordia badu arrazoi bat. Vatikanoko herri bazkari eta geho musen egin da baina patxaran eta ardago xilua da pentsatu genuen bazala garaia Euskal Herrian baten bat santifikatzeko. Sani nazio eta pazi, baina ja. Oaingo gaztiek ez dituzte zautzen da. Tala, botazioa pitia erabaki genuen. Obispuak, monjak, ordian, gilorrandu joekin bat dana batea. Hala, boton 188 bat izan zen irazlia. Da zen izango eta trakes taldia santifikatzea erabaki du. Bueno, bain santifikatzeko zeremoniai ekingo dio. Kantatzen dakizuen honekin landu. Salve Regina Mater Misericordia vite dulcedo es espe nostra salve. Ade calamus ex filia be, ade spiritu manus me flete sina glorica marum vale. Sanctificati traque, sanctificati traque.
Cristi, Sancti Sanctisera, Sanctus Christi. Bueno, eta bukatzeko, danon artian errezo txiki bat ingo dugu. Herri jontan importantiek, benetan importantiek dien gauzan alde. Nik esango eta zuek ora pronoizekin lagundu. Zizurkiko frontoia diseinatu zuen arkitekturan alde. Ora pronoiz. Hauni artiloidieko bidegorriko aldapa, bizikletazki jodunaren alde. Lutxiren ollokika eta bere ondoreko belaunaldi guztien alde. Ora pronoiz. Amabiko lengo portugesan alde. Ora pronoiz. Pantxikaneko arratu izakurra. Otoiz bat ingo dugu. Así que dakizuna hasi errazon da bestia. Eta hoain komuni jindezunak, jaun hartzei jola sai. Bendizioa, Aita Santu, bendizioa! Papelak! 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 Eta hoain denon artian esango jo. Zoazte jaunaren pakea. Laukin eta lau monjakin dantzan.